baina Alfredo Yolos naiz, eta bueno, kasu honetan bazera Mark Bonasekin batera, bueno, pues zuzendaritza dokumentalean egin dugu, eta El Martineteri buruzko bazera dokumentala. Batez ere, bueno, pues El Martinet nire ustez esperientzia berezi bat da, ez? Eta orduan aventura eta dena bueno, pues gauzak ez jakinak, ez? Normalean eta dena ez kontroli gabekoak, ez? Agertzen dira eta orduan kasu honetan bueno, pues batez ere muina izan da hartzea, bueno, hiru ikuspuntu edo hiru ikuspegi, hiru begirada ezberdinak, ez? Alde batetik maistra batekoa, beste aldetik ba aita batek grabatu du eta beste aldetik bueno neska batek grabatu du eta orduan bueno hor bazera ez direla profesionalak, ez, kamerarekin eta hori eta orduan bueno ulertu nahi genuen nola hiru begirada hauek, ez, eskola ikusten dute edo ikastetxe, ez, ikastetxe honetan. Eta gure lana izan da batez ere, bueno, ez genekien, ez, zer aurkitu behar genuen edo. Eta orduan, ba, izan da oso, bueno, interesgarria, oso arriskutsua ere, gero bazera josteko, bazera irudiak eta egitura narratiboa egiteko, ez. Orduan, zail alde batetik, erronka beste aldetik, eta bueno, esperientzia oso polita, ba, begirada hauek josteko hiru komunitate ezberdina dituzte, bazera txikiak, ertainak eta handiak, ez? San Diego 10 urteko neskari, ez? Gero, esan diogu ba aitari eta esan diogu maistrari, bueno, pues hartzeko bideokamara etari, ba dezuen momentutan eta grabatzeko, bueno, pues nahi zutena, ez? Eta orduan bueno, oso interesgarria bakoitzak nola edo norberak nola grabatzen duen, ez? Eta gero, bueno, beste ahots batzuk etzera elkarrizketan bidez agertzen dira, kontatzeko, bueno, pues beste ikuspuntu batetatik, bai kanpotik, barrutik, eta batez ere oso garrantzitsua izan da guretzat, ba, El Martineteko ametsak, ez? Ba, amets bat da, benetan, eta esango nuke dokumentala ametsaren ametsa da,